Oteiza tiene un libro donde menciona temas de euskera que no mencionó casi nadie. Oteiza en el tema del euskera también hizo unas aportaciones buenísimas. Víctor Capanaga le hemos mencionado muchas veces. Víctor Capanaga fue un crack, le discutía a Michelena de tú a tú. ¿El euskera batua qué es? Si decimos bagare, bagira, bagara, pues utilizar una fórmula, ¿no? Y le decía a Michelena, a ver, Michelena, en euskera batua hay que decir euskera, no euskara. Y Michelena que no. A ver, o sea, vamos a utilizar tres formas. Vamos a utilizar euskara, erdara, bizkaiera, gipuzkera, lapurtera, hizkera, errumanera, japonera, egiptoera. O sea, ponemos era hizkuntza guztietan, salbu bi hizkuntza, ara, euskara eta erdara, eta salbu bat, nia, gaztelania. Hori ez da batua. Osa, hiru forma utzi du Michelenak eta euskaltzaindiak. Eta, osa, Bittor Kapanaga, baina arlo askotan. Bittor Kapanaga esan zion urkia zuai sakratua zela esan zigun. Eta gu, harrituta, aretza, lizarra eta urkia. Eta gu, urkia. Nor dino, euskaldurentzat importantea dela. Eta leireren ezagun bat, ikasi zuena Quebecen, bidali zizkigun argazki batzuk, Quebecen dago parke zoragarri bat, Kanadako zuaiz guztiekin, eta izen guztiekin, tribu guztien izenekin. Bueno, urkiari, tribuek, angoi tribuek, lau izen dauzkate. Bueno, lautik hiru ziren urkiaren antzekoa. Urkaia, urk. Osa, lautik hiru euskararekin lotuta. Eta haientzat, bat da sakratua. Urkia ez dakizegatik, baina hiru lau gauza aipatu zuen, eta haientzat oso zuaiz garrantzitsuak Kanadan. Eta batean, Bittor Kapanagaz gogoratu ginen. Bittor Kapanaga kosmobizioan eta arlo askotan bere izan zen Josu Naberan piztu ziona grina euskara ikertzeko. Antonio Mendizabal, beste krak bat, hau zen donostiar bat, psikiatra, ibiltzen zen iparraldetik, Pasaia, han Akitanian. Eta topatu zituen izen pilo bat, baina hemengo berdinak. Pilo bat, Zarauz, Pasaia, dana dauz hor Akitanian. Lan oso polita egin zuen toponimiarekin. Aguz da ofizialista bat, honek egon zen bizitza osoan liburutegian Koldo Michelenan, egiteko hiztegi etimologiko bat Aguz Tobar dauka izena, Tobar dago hori jarrita, baina lana berak egin zuen. Gero Korominazek eta Michelenak zozer lagundu zioten, eman zuen 40 urte hiztegiak egiten, guztiz kontrakoa ez da gure hildokoa da ofizialista, baina bere lana oso importantea da esaten duelako. Esaten dute hitz honek euskarekin lotua dauka, baina hau da Turkiako hitza. Eta hau da ez dakit, Eslovaniako hitza. Eta irakurri behar duzu, bakoitzak nahi duen bezala irakur dezala. Ez daukala zer ikusik, edo beste batzuk esango du, igual lotura dauka, ez da? Bueno, hori da izan da haien hiztegi ofiziala, baina hainbeste aldatu da euskaltzaindia. Euskaltzaindiak egin dela 40 urte egin zuen Kongreso Mundial Basko, eta gonbidatu zituen ikerle batzuk igual gaur egun hemen gustora egongo liratekenak. Bueno, hori erabat aldatu da. Osea, lehen zegoen ikuspegia euskaltzaindian, hor Aguzen hiztegian daukagu. Bazegoen ikuspegi irekitsuagoa, dena zen pizka zalantzagoa, eta gaur egun dago lakarraren ikuspegia. Osea, gaur egungo ikuspegia ez da, oin dela 40 urte. Horbe, atxera joan gara izugarri. Bueno, haie joan dira atxera, ezta? Bueno, badauzkagu Euskal Herrian ikerle batzuk ezagutu beharko genituzkenak, haien lanak egon beharko liratekenak hor, saiatzen ari gara, ez bakarrik lehengoak, Miguelek egin du oso lan polita webgunean, Euskaren jatorrian, eta hor jarri ditugu Jon Goitia, Javi Goitia, Josu Urrezola, jartzen ari gara, oingo ikerleen Jon Nicolás, ari gara ipintzen haien txosten guztiak, haien bideo guztiak, polito egoteko eta bultzatzeko. Zoengo ikerleak ere, zaindu behar ditugu, eta ja bazen orduan, baina webgunean, hor sartzen bazete Euskal jatorrian .eu zen, Miguelek lan handia eginda jarri ditu ikerle bakoitzaren lanak ikusgai. Kontua da, Euskal Herriak metro karratuko, hizkuntzalari gehien daukan herrialdea dela mundu osoan, metro karratuko, ez dakizen badauden 4 edo 8, eta hori ez da kasualitatea. Hori ez da kasualitatea. Bienan,
dagoen musikarien proportziona munduko handiena da, eta hori ez da kasualitate. Euskal Herrian dagoen hizkuntzalari kopurua metro karratuko, izugarri hori ez da kasualitate, ezin da izan kasualitate. Eta egin genuen Bermeon, Bermeoko biltzarra ikusten badu zuzkenen jatorria.eus, hor egin genien omenaldia hauei, hau buruz daukazu oinarrizko informazioa, eta laguntza behar dugu, badagozkagu hiztegi bat, paleohiztegia, eta gure asmoa zen paleohiztegi honetan ipintzea ikerle guztien lanak, lehengo ikerlenak eta gaur egungo ikerlenak. Bai? Saiatu gara azken urteetan hemengo ikerleen lanak jartzen. Orduan, hau da Angus, hau da Bretaña handiko ikerle bat, bera British Vasconic izeneko lan egin dut, hemen 100 erro proposatzen ditu euskera, inglesaren erroten tozela euskeratik. Gero, Jon Goitia, ezagutzen ditugu bere lan politak, hemen taude hainbat, etruskera, badago hiztegi hau bai, Arnaiz eta Alonso egindakoa. Hau da, Leza, hor dago, honek proposatzen du mundu mailako oinarrizko erro batzuk daudela, Josuna beraren lan batzuk ere bai. Jarri dugu orain interneten, hau da beste terremoto bat, Oianburu, Filip, ez dakit entzun duzuen, hau zen lehenengo aldiz dantza eta euskal musika batu zuena. Bere dantzari guztiak, dana ikasi behar zuetela ondo kantatzen bebai, izan zen berritzailea, lortu zuen euskal dantzak dantzatuz, hortik bizitzea urtean 6 hilabetez, inork ez du lortu, izan zen gure enbajadorea ibiltzen ziren, bere dantza taldearekin Amerikak birak egiten, Australian, eta jubilatu zenean, kriston gogoa eta egon zen 4 urtez egiten Euskal Abizenen biltegi bat, 3 tomo dira, eta egin zuenean, kritikak, ezke toponimo, abizen hau, etimologia hau igual txarto dago, egiten dituzu, ez dakit, 15.000 baino gehiago batu zituen guztia 24, baina, bueno, batzu dira aldaerak, erroako lan, erro nagusiak 10.000. Eta hau txarto dago, kendu zioten gogoa jarraitzeko ikertzen. Eta eman zigun baimena oin dela gutxi da, egin diote oso pelikula bat bere ilobak, jeran zerrela biz, nik bizina izeno, nik dantzatuko dut, eta oso, beste terremoto bat. Lortu dugu ja, bere 10.000 bizen interneten egotea, hilabete honetan amaitu dugu. Morban, hau da kanpoko ikerle bat, hemen sartu ditugu, bai euskeran ikerleak, iberirena, baina falta zaizkigu bestarren beste. Baten bat, prest badago laguntzeko guri, eskertuko genuke. Lan bat gaina oso erreza da ikerlei turrara ematea. Ze orain sartu dugu hiztegian aukera, argazkiak igotzeko. Orduan, ditu behar diogu Joni, egunero eta esan, Jon, bidali dut gaur azaldu digun guztia, hori internetera igo beharko genuke. Sartu beharko zen parakuelloz, igo Jonek egin duen argazkia, igo Jonek egin duen azalpena, lagundu behar diegu gure ikerlei, hori ipintzen hemen, gero ipintzeko Google Map moduko batekin nahi dugu, eta erraz, holan jendeak, eta iritziak emateko, ez badago jendea doz, ipiniko dugu. Uste dute hau tontakeri badela edo, ez dut ikusten. Baina bintzat modu bat toponimoen etimologiak erraz bilatzeko, erraz konsultatzeko, eta eztabaida publikoak sortzeko. Eta baten bat animatuko balitz, material hori igotzen, hor dago lan metodikoa, aspergarria batzuta, baina hilabete batean bitan material asko igo daiteke. Gaur egun guk eskaneatzen dugu, baina gero baten batik ibili behar da, zuzentzen eta igotzen. Animatzen da baten bat, ze egin duguz 5 urte daramagu honekin krubin, oso politan mesedez hartu zaitezte guantze, askotan aipatzen dena, gauza batzuk ez, baina beste batzuk ikaragarria. Egin du Irulegirekin, egin du Euskalduntze Berantiarrekin, ez dute Jakin Gorrotxategik esaten die bere ikaslei, ni ez nago ados Euskalduntze Berantiarrekin. Baina gero unibertsitateak ez du gutun bat idatzi eta beri, hori gelditzeko, ezta? Esaten dute gauzat egiten dute beste bat. Haiek nahi dute bebai, bi uretaran nabigatu, ezta? Egin dutena Irulegi, Iruña Beleia, gure ikerle historiko hauek. Que igual gauza asko ez dute arrazoirik, baina beste gauza batzuk oso interesgarriak izan dituzte. Sustratoa. Europan dagoen sustratoa, Aran dago leku guztietan. Alemanian, esan zigun Benemanek, han badago, Aran. Aranjuez bezala, edo Aranda de Dueron bezala. Aran,
Europan dagoen sustrato batzuk diskutitu duzu, baina Aran, baldin bada Aran, el Valle de Aran bezala, hori, nik bazu diskutitu, baina sustratoa ez eztabaidatu nahi. Ukatxa ulertzen du, baina ez eztabaidatzea nahi ez. Gure ikerri historikoak sastarretara bidaltzea ez da onargarria. Ibinabalirarekin, eskabadorarekin, haiek ematea babes ideologikoa ez da onargarria. Irulegirekin esan dutena zorioneko ez bada euskera, pues eustras da euskera, ezta? Hor daukazu, zazpi arlotan lagundu baino euskarari erasotu. Eta, bueno, Leireren aitak esaten duen bezala gertatzen den guztia miresgarria. Ibinaberriakoa gertatu dena ez da kasualitatea, oso kuriosoa da, baina lehenengo biltzarra, hau da 18garrena, lehenengo egin genuen azaroaren 19 batean, Arantzazun. Eta hemengo batzuk, egon Josu Naberan, Antonio Arnaz, Leire egon zenan, batzuk han egon zineten. Bueno, egin genuen azaroaren 19 batean. Bueno, 3 urte geroago, azaroaren 19an, kaleratu zuten Lurmen induzketatik. Baina ordurako 3 urte horietan ja hau entzun eta entzun, euskara segurazki zarra dela, egonkorragoa da beste hizkuntza baino, gutxitxoago aldatu du, horregatik esplikatu aldugu beste hizkuntze baino hobeto gauza batzuk. Endarra eman zigun hasieratik borrokatzeko, horregatik hasieratik horre lagundu zuen pizka bat, eta bueno, ez dugu irabazi, baina egin dugu resistentzia bat oso emankorra bintzat, badakit ideologikoki ez gaituztela engainatu, jende asko badaki lakarra eta gorrotxategeen joku zikina zein den, ze ez da normala, egin duten guztia. Ze haiek benetan pentsatuko balute faltsuak direla, haiek eramango zituzten lehenengo hasieran laborategira guia isiltzeko betikoa. Eramango ditugu 50 eta hauek izituko dira betiko. Ez dituztera. Haiek emaitzagu baino beto dakit ez da zein den. Orduan importantea da, hasi hori, 18 urte honekin, jarraitzea, laguntzea zuen, segurazki ordu pio kendu zizkizuen aitak zure, seguramente vuestro padre os quiso miles de horas a tu madre y a ti por investigar el euskera. Y al menos agradecerles a alguien. Nos volvía locos. Nos volvía locos porque todo lo relacionaba. Iba por la calle y todo, euskera, esto y la raíz. Empezaba con las raíces como tú. Le hacía, como dijo una vez, me dijo Javier Goitia, ¿no? Le hacía las autopsias a las palabras de euskera. Todo euskera, sí. Y 40 años después de que ha muerto, 40 años. Nos damos cuenta de que ahora no era mentira. Para otro Aguirre, seguramente era niño superdotado. Sí, por supuesto. También su padre, Estanislao María de Aguirre, era también superdotado. Su padre. Su padre y tu padre también. Sí, ya se ve. Mi padre y mi abuelo, pero yo no. Ya se ve, y sin saber euskera además, porque todo eso sabiendo euskera todavía, pero sin saber euskera, que se diera cuenta de eso, tiene mucho mérito, ¿eh? No, era superdotado. Y su abuelo, su padre, Estanislao María de Aguirre también, que era... Estanislao María de Aguirre era íntimo, por ejemplo, de los pintores de Amurue y de todos los intelectuales que se reunían entonces en el Arreaga y tal. Pero yo no he salido de mi padre. Yo recuerdo para... Los demás tampoco hemos salido de tu padre. Ojalá, ya me hubiera dicho la conferencia, lo hubiera hecho, por supuesto. Recuerdo para otro Aguirre revolucionario, el Aguirre de Araos, que fue una guerra que luchó por los indígenas en contra de la línea oficial del gobierno español. Y esa guerra, antes de que le capturaran, dio muerte a su hija, a sí mismo. Eso creo que está en el libro de Vínculos de la Lengua La foto de Dios. sobre la historia de los vascos. Dios. Bueno, eskerrik asko etortzagatik, eta aia beste baten ikusten gara.